Asier Zuztaeta naiz, Erabaki Produzioak taldekoa. Erabaki Produzioak azpitiko amateur talde bada, lau lagunek osatzen du, eta bakoitzak bere ardurak hartuta dauzke. Eta, kasu honetan niri toka zaiz zuzendaritza lan egitea. Gure historia kontatzen du eromenak daukan indarra. Eromenak izan dezakeen indarra behar den moduan ez baldin zaintzen. Eta, gure historia 1900 da urte buelta horietan da, eta Euskal Herrian garaietan ez zegoen eromena tratatzeko inolako modurik, eta orduan egiten zirenak iskutatu egiten ziren etxean, da historio beltz bada, eta erabaki larri batzuk hartzen diren historio bada. Bitu, harihu, ez dakit. Laburmetraiak eukil dezaken xarma edo izen da, hain denbora gutxian edo, egia esan, abaniku ere, denbora iraupenan abanikoa ere oso luzea da, izan lehizke minutu batekoa, nahiz 20 minutuko laburmetrai bat. Baina, ni usten dut, konzentrau hori dela, datuak horren denbora gutxian jasotzea. Ni uste oso egoera honin da, bai euskera utzean egiten dena, eta bestela ere, gazteleraz jendeak egiten du lan, eta ni uste dut euskal zinema oso indartsu da. Hauzogu da. Zine bilera guri, adibidez, gure diru iturri garrantzitsua da, ez? Golako sari bat lortzeak bultzada bildurgarria ematen dizu hurrengo proiektu baten parte hartzeko, edo hurrengo proiektu bat aurrera eramateko. Guri hau bigarren lana da, bietan sarituak izan gara, eta aurreko lan hartan akulu bat izan zen bigarrengo lana egiteko, eta honekin nik uste dut bigarrengo akulaldi bat dela, oraindik eta gehiago saiatzeko, gehiago saiago, hirugarrengo lan bat aurrera ateatzeko.